Bueno, ni Laura naiz, Ibarrakoa naiz eta 24 urte dauzkat. Nik usteet izan zala inunen saltoa LH-tik DBH-a, eta nik usteet nire sufrimendu hori, nire aldaketa hori, nire sentimendu aldetikan, da nire buruarekiko hor hasi zala. Egia da eskola garaian sentitzen nituen sentimentuk ziala, sentitzen izan triste. Batzutan haserre, zen unu ulertzen ziatikan enun enkajatzen. Pentsatzen nire errua zala, nik zeo ze gaizkiten nula, nire izateko era txarra zala. Ze ikastolan burinak indaola hasi zianen, bastante bakarrik sentitzen izan, porque azkenen ez zan inor nire defenditzea teatzen, bakit oidea askotan txikia zanen, o edade hortan zaudenen 13-14 urtekin zaila dala, doain igual 24 urte euskatela nik beste erabatea biratzet, baina nik bai sentitzen un asko zan amorrua, haserrea, baina tristura asko ze enun ez zer ulertzen. Nire amak ikuste ziten eneola oso ondo arraro somatze ziten, ez. Da, orduan, nire ama oso lista da, eta esatezun hortzeo gertatzea, eta orduan kontuatu zen, nekin itzen zuen nola erabatea, eta ikusi zuen autolesio neuzkela. Hasieran beldurra sartu zitzaion, ama izate bakit ez dara erresa, eta hasieran gaizki hartu zuen, ez zulako ulertzen, ez ze gertatzen zitzaiten, baina hurrengo egunean seitun esan ziten Laura, psikologoakin ordu hartu du. Nik usteet autolesiokin hasi nitzanean, hor maske hoiu nik sufrimendu asko sentitzen nun. Orduan, nibilatzen nun, sufrimendu horiez sentitzea, orduan beste erabatea sentitzen nun sufrimendu hori, orduan azkenen min fisikoakin, ez? Askotan esategu ez una llamada de atención eta oso gaizki bideatzeu baino eske askotan da baino benetan laguntza eskatzen izea. Oain hori pentsatzen se me pone un poco, me pongo un poco triste, baino ez nire ama horre ontzalako, baizik eta pentsatzetelako hainbestaldetikan nola pasazun nire amak nire gatik. Orduan jartze zait horrein, porque kontuatu naiz ezala bakarrikan nire gauza, baizik eta azkenen denak familien bizi izan deu. Iritsi zan momentu bat, bai psikologoakin da, psikiatrakin jarraitzen nun medikazio aldetikan, baina psikologoakin ja utzi genuen terapia, zein nila erakutsi nien ondo neola, baina nion ondo, eta 16-17 urtekin iritsi zan momentuan nire bizitzan kontuatu nitzala ezin nula gehiago, sufritzeaz nekatuta neon, da sufrimendu horrekin amaitu nahi nun, da suizidio saiakera bateukin nun. 5 urtez isilpen eman genuen nire familikoktanik. Beste ikastola bate aldatu nintzen, da hor etorri zian txarra bat ematea suizidioan ingurun. Da ni oso etxun jarri nintzen, oso tensa ez, da nire amakin iziten, neon ordenagailutik handi ama, mekiro oso gaizki nago, hor kontuatu nintzen benetan oindikan, nahiz da isilpen eman, ez neukala landuta, ez neukala superatuta. Eta hor, egia da laguntza eskeju nitzala irakasleen gana, eta orduan hor behakin hitzeiten ez, da behak galdetu ziten seitun da, suizidioan ingurun zen zageman daukazu, da hor kontatu nion gertatutakoa, eta eukinun erantzun izan zen superpositiboa, porque nik beti pentsatzen du izango zara, jendeak eukizula de susto eta behak esan ziten lasaioteko, jende pilatik gertatzen zaiola, eta behar bain, zenbuz nahon. Eta orduan hor eukinun aukera, behak eman ziten aukera, behak eta bai biziraun elkarteak, nire testigantza lehenengo aldiz emateko. Porque ahots eman ziaten, lehenengo hitza behaiek eman ziaten, eta egia horre lagundu zitela pila nire motxila usten. Eta, terapian hasi izan berriro, lantzen pixka landu behar nuen, tapatu nuen hoi, eta, pixkanaka horren hemen nago baitare, eta pixkanaka pausuk ematen.